Jarraian, Miguel Angel Mintegi, torriko zaigu, sariak banatzera, Beasaindar idazle oparo eta bikaina, eta sariak E-mailako ikaslei banatuko dizkizuegu. 2009an eta 2010an jaiotakoi. Bertsoen ataletik hasiko gara, bertsoen atalean 2 sari eta 2 aipamen sari eman dira, eta aipamen sarietatik ekingo dio. Bertsoen atalean, aipamen sari bat merezi izan du, Katalin Zurutuza Eskixabelek, etxeratutako bertsoak sortagatik. Segurazki, antzeko gaiari jarritako bertso sorta, ondorengo aipamen saria, konfinatua baitu, izenburu bere bertso sortak, eta egilea Adei Enparantza Agirre. Bigarren saria, taldean egina, dirudienez. Egileak bat baino gehiago baitira. Araitz Berasategi Etxezabal, Duna Urteaga Jauregi eta Maren Ortous Garmendia. Bertso sortaren izenburua, Inmigranteak. Eta lehenengo saria, €120 eta oroigarria, bertso sortaren izenburua online, egilea Amets Zubizarreta Etxaniz. Jarraian, E-mailan, baina prosazko atalei dagozkien sariak banatuko ditugu. Eta 3 aipamen sari eman direnez, aipamen sarietako bati ekingo diogu. Aipamen sarietako bat, Itxaso Perez Ormazabalentzat izan da. Idazlana, Aurrera gauzak aldatzera. Beste aipamen sari bat, Goreti Francisco Begarentzat idazlanaren izenburua, Egin Irribarre kostatu arren. Eta 3. aipamen saria, Martin Rua Urdangarinentzat, idazlana Txerto Txaranga. Hirugarren saria, €50 eta oroigarria, Kitoren Ametsa idazlanagatik, Julen Goikoetxea Iturriotzentzat. Bigarren saria, bertsotan ez ezik, prosan ere bikain moldatzen den, Amets Zubizarreta Etxanizentzat, idazlana Magdalena. Eta lehenengo saria, €120 eta oroigarria, antzeko beste batentzat. Adei Enparantza Agirrerentzat, idazlana Loredun Gizona.